Basarean zearen programa honetarako, bideoan ja pixkat spoiler daukazu, badakizu ez gertatzen ari den konkretuki, baino audioan ez, beraz, azaldu behar dizuet, en fin, gaur programa berezia da, Euskararen egunen gaude, bueno, deialdia ja egin dugu Durangoko azokara gerturatzeko eta kabiara konkretuki gerturatzeko, gero itzengo dugu Marko Txopitearekin gaitu.eus proiektuari buruz eta gainera librezale ezagutuko dugu. Programa berezia, bai, badaukagu, baita berrien atalan ere ez dagoelako gurekin Borja Arbosa, daukagu Gaming Roomeko zuzendari eta aurkezlea Gaizka Carmona, arratsaldeon. Arratsaldeon. Zu badakizu Gaizka munduan, unibertsoan ekitaldi kanoniko batzuk daudela, bata da, adibidez, Durangoko azoka gertatu behar dela abenduaren zubian, hori logikamente, guztiotak egu eta betirako izango da. Bestea, izaten da, normalean denboraldian behin, minimo behin Iñigok panikeatzen da guala, Borja ez dagoelako, eta orduan esaten da, ui, Gaizka, vamos a ponerle cadenitas. Euskal Digitaleko erizaintza ireki behar dugu. Boeraki genuan ja duela asteak, eh? Hainbat pertsona sartzeko, eta kasu honetan izan da Borja, beraz, ekitaldi kanonikoan zaude, ezin zara eta, hemendik joan, eta... Eta bueno, ekitaldi kanonionetarako, kanoniko bargatu honetarako, neuk dekot neure frase estrella, de dala... Borja, te queremos. Hombre, claro, efectivamente. Por supuesto, Borja, efectivamente. Duen zaindu eta ikusiko gera berriz. Eta zurito katzen zaizu, ba, kaso honetan... Berelana itxea. Berelana itxea, baino berelana itxea, baino gehiago... berriekin egitea pixka teleinkontradizo. Hau da, ni borjarekin egiten duen bezala, ja, eske mekanika pixka eta betugu pasan por altik. Bueno, neu ere erizen zen nau, baina bueno, baina amen nau baita be, osa kio izir. Baina aktibo. Beste denbora aldietan borjak ekartzen zituen berriak, baina gaur bueno, gaur eta denbora aldi honetan menua ni ekartzen saiatzen naiz. Ordun menua badaukagu jarrita, nire irakurriko dizut, bueno, menua baino karta, eta zu esango dazu ze entzun nahi duzun. Daukagu adimen artifiziala, daukagu Europar Batasunaren berri bat, tximinoa badaukagu, telefonikaren enplegu erregulazio espediente bat badaukagu ere, atzmarkarekin fitxatxa, Netflix eta Apple. Zer nahi duzu lehenengo? Zen ba joditzen jatzu ointxe bertan neuk esaten badotzu tximino okin astea. Ba, guazen tximino. Ez dau arazoi behira. Ni musika kendu, suabe, ez da naberitu eta hemen. Zu nahi badu, zu eskatzen badia zu tximinoa momentu honetan. Ke ba dau denbora ez dodala tximino entzuten, eh? Ez dizut zuzenean egingo, baina bai jarriko dut musika hemen tximinoa. Oh, hola trompeta. Tximinoak esan du. Ba bai, tximinoarei buruzko berria badaukagu. Bueno, tximinoa... Claro, ni arazo badauka sintonia honekin. Bueno, sintonia honekin ez atal honekin konkretuki. Tximinoaren irudia pizkat despektibo dela iruditzen zaidala. Elon Musk irudikatzeko gainera... Zeuk ez duzu gogoratzen... Gainera, Gaizka, bai. Sudafrikakoa izan da. Elon Musk Sudafrikakoa da? Bai, uste dut bai, etzer? Bai. Ino, zeuk ez duzu gogoratzen meme hori sortu zena de El Mono Negro de Hamilton? Eh? Ez duzu entzun inoez? Ah, eh? El bai. Mono Negro de Hamilton? Ego Afrikakoa da, Elon Musk. En fin... Bueno, es de su ancho, niños. Agian, es dugu berriz en sintonia erabiliko por cosas éticas de la vida, ¿vale? Baino kontuada, arazo bat daukala Elon Musk Suedian. Soilik baba da. Konkretuki, greba solidario batean jarri direlako bere en kontra. Suedian Teslako 120 mekanikari inguruen arteko hasierako gatazkak ustekabeko dimentsioak hartu dituelako. Enpresak hitzarmen kolektibo bat sinatzeari uko egiteak greba eragin zuen eta laster bere konpainia batzuetako langileen babesa lortu zuen. Ara nora portukoena, argiketariena eta baita posta langileena ere. Hau, azken hau, importantea. Teslaren eragiketak kolokan jarriz herrialdean. Lan elkartasun horrek
harrituta utzi du enpresa eta Elon Musk eta harrituta agertu da egoeraren aurrean, argudiatuz negoziazio kolektiboak baino akordio konparagarriak edobeak eskaintzen dituztela eta ez dutela arrazoirik ikusten beste hitzarmen bat sinatzeko. Hau da, basikamente, bera eskaintzen duela un tema de puta madre, bai? Eta zergatik kesetzen diren hauek, ez? Zatik esatuko dies, hombre, por favor. Enpresek esaten dutena beti. Arazo mugatu da zirudienak keska sortu du Europako beste herrialde batzuetan izan dezakeen eraginagatik. Tesla itxarmen bat sinatzearen aurka agertua, Suediako praktika komunari aurre eginez. Hau da, Suedian normalena da izatea itxarmen kolektibo bat enpresetan edo sektoretan, enpresetan batez ere. Hemen Espainian normalena da sektoreka egitea eta normalean herrialdeka ere, ez? Edo provintzetan edo dena delako. Horrek beste herrialde batzuetako sindikatuek Suediaren kausa babesteko aukera planteatzen du eta horrek antzeko tentsioak sor ditzateke funtsezko lurraldeetan, hala nola Alemanian konpainiarentzat merkatu erabakigarria baita. Aipatu dut lehen esan nahi dut, posta langileena Suedian matrikulak, kotxeen matrikulak banatzen dituzterako Suediako posta publiko zerbitzua. Beraz, Suediakoek ez badute, Suediako posta langileek ez badute lan egiten, ez daude matrikulak. Eta orduan, Tesla pierde dineros. Horregatik deko movida, porque bestela greban, pues bueno, oye, Elon Musk naiz, zazpi milioi euro gozaltzen ditu egunero, berdin jat guztia, ez dozu lan egin nahi, no te preocupes, despio otras 2000 personas, Twitterran. Claro, hori izan da, azkenean konturik nabarmenena, egea da mekanikoak, arazoak, erabiltzeileek arazoak badauzkate haien ibilgailuekin mugitu aldituzte ibilgailuak Suediatik kanpo konpontzeko edo adibidez portuko langileek greban dauzenez ez dira portuetatik sartzen kotxeak, baino adibidez errapidaitik sartu aldaitezke, baino ezin baduzu auto bat matrikulatu. Claro, ez dau modurik. Ez da erabilgarria. Claro, baina, precisamente, honen inguruan itzeiten neban, ez dakit nogaz izan zan, baina honen inguruan itzeiten neban beste egunien grebaren ingurura, porque izan doguz geuk hainbat greba, daramagun kuatrian, ja momentuz. Bai, eta azkena izan da greba orokor bat zaintzaren alde. Hori da, zaren nogeta marreko, hori da. Eta zein izan zan modu, ja, karo, azken baten neuk esaten neban, neuk etxeiten neban pertsonagaz, ba esaten neban. Neuri ez, zitzaidan ondo iruditzen, Bilboko lausarrerak iztea egun horretan. Hori, neuri, baina esan ez, neuri ez jat ondo iruditzen. Ai, amigo. Baina, klaro, pertson horrek esaten eguztan azan, klaro, eske entzuteko, geu entzuteko modu bakarra, da soinua eitzea. Claro. Eta soñua eitzeko afektatu behar dozuz besten bizitzak. Claro. Claro, baina badauz bi ikuspuntuak. Badau ikuspuntua de eskorrela entzungo gaituzte, porque benetan gauza egiten movidas que fastidian, eta beste modua ikusteko da, vas a ganar más haters. Claro, egongo da jende gehiago, egongo dana zeure kausan en kontra, porque zauz egiten gauzak, que a ellos les fastidian. Orduan, badau jendea de, neu es nau de acuerdo zugaz. Es dot apoyatzen, es nau de acuerdo. Baina, mientras a mí no me afecte, allá tú pensa una y des una. Baina, en el momento en el que me afecte, ya estoy en tu contra. Ya, baina, pertsona elki... Eta hori moia bada. Espainian badakigula orokorrean, pertsona elduak badakite greba dela eskubide bat, ordun ez dira orokorrean horretan sartzen. Hau da, greba egiten duena eta piketeak egiten dituztenak eta bai, molestia bat da. Hau da, bai, pasaden egunean Bilbotik, gainera, tokatu zitzaidan Bilbotik
irtetzea San Mamesetik eta pizkat koñazo izan zen hor muy complicado. Geldituta egotea itxaroten a ver si se mueve o no se mueve, vale, ondo. Baina ni ulertzen dut hori grebaren parte bat dela. Neuri afektatu jatan metroan. Jun nintzanean klasera, imposible el metro hasta arriba. Claro. Porque claro, egozan servizio minimoak. Claro, baina horrekin zu ulertzen duzu greba hori claro, eragin bat daukar. Claro, neuk ulertzen neban eta fastidatu eustan bai, baina tampoko decir me voy claro. a poner en contra. Baina badau jendea ez dagoen ulertzen. Eta de hecho, graziasko egin dozta porque precisamente gaur neuk egon naz Elon Musken sare sozialean bai. Eta komentaudet ez dakit ikusi osun, baina komentaudet komentario bai. Bat esan ez barre asko egiten dut greba egoala ez ekiten jendeak juten danean Metro Bilbao eus Twitterreko profilera eta haien gaur zerbitzu minimoak egongo dira barkatu eragozpenak eta eskerrik asko publikazioan komentatzen dagoenean no hay derecho que sinvergüenzas orduan barre egiten dut baina con todo mi ser benetan ez dau con todo mi ser pertsona bat esaten greba egun guztietan dagoela dirudi o sea, me encanta en fin. Es brutal, me descojono. Ya, piscat, me descojono. Piscat, desenfoca tu tao. En fin, de naden ba hori, betikoa, Europan normalean grebak egiten dira, eta bueno, gauza normal bezea ikusten du gehiengoek, independientemente ados edo kontra grebaren, bueno, aldarrikapenen ados edo kontra gauden, gauden tasa parte, ba, guztiok normal bezela ikusten dugu, uste dut, baino estatuatuarrek ez, eta claro, Elon Musk sindikatu ez zeriako sindikatuekin eta bar topatu da eta en fin. Bueno, zin izango da menuaren urrengoa. Ba, neukuste ere... San Malmanen inguruan itzen bar dugula, no? Vale. Ba, ba sintonia pixka bat eta adimen artifiziari buruz itzen. Ba bai, adimen artifiziala dei buruz itzen behar dugu, movida egon delako OpenAI enpresan, ba bueno, movida gainera nahiko klasiko, hau da, hau Steve Jobsekin ja egin zuten, baino askoz denbora luzeagoan, hau oso azkarra izan da. Azkenengo partetik hasiko gara kontatzen OpenAIk Sam Altman. OpenAI. Euskeraz, bai, OpenAI. Open AI Sam Altman CEO gisa ekarriko berriz ekarri duela iragarri du adimen artifizialean espezializatutako enpresetik kaleratu ondoren. Zein izan da movida? Ba, aurreko batzordearen pertsona batek izan zela Ilia Zuckerber. Ez dakit mutiko hau, porque gaina mutikoa da. Ez dakit mutiko hau dan suediarra, dan norvegiarra, dan rusoa. Hasi zen mugimenduak egiten Sam Altman kaleratzeko esanez, ba, bueno, bera informazio bat zeukala adimen artifizialari buruz eta garatzen ari zirenari buruz eta ez zuela partekatu nahi enpresaren bueno, zuzendaritza batzordearekin. Eta azkenean, bueno, Sam Altman esan zuen, bueno, yo me aspiro agur, blasa, es nauzu hemen nahi, chili, me encuentro curro. Venga, eta momentu horretan Satya Nadella Microsoftekoa enteratu zen eta egin zuen betz. Egin zuen así tal cual hemen telefono bat daukat, vale? Telefono hartu eta esan zuen, este Sam nirekin. Claro,
Sam Altman esan zuen, hostia, pues bai, pues bai, momentu, pues como que bai. Momentua nada, Microsoftera joateko, gainera, Microsoft dela OpenAI-ren akziodun nagusien uneko 49% claro, dau. Claro, o sea, una burrada. Ia empresa guztia daukate ya erosita, estar un 2% demandaren todo aquello, ¿no? Orduan, bueno, esan zuen berera joatea, ba, Microsoftekin lan egiteko eta bar. Total, movida egon zen zuzendaritza batzordearen barruan, eskatu gainera langileen hiru laurden esan zuten Sam Altman horrez basegoen ez zutela lan egingo, osea, vuelve o me voy. Joango zirela enpresatik eta hoien askok eskaintza bat zuten. Espero, en plan, honetik basoaz etorri gurera Microsoftekoa? O sea, tal justo cual. Departamento hori... De hecho, hori esan esan baina ostean, galdetu zioten Microsofteri, eta Microsoftek esan zuen, benetan aurrera jarraitu izan bazuen movida. Ta amaieran, ba hori, bosteun, zazpiron eta berrota marraginetik bosteun, kaleratzen bazituzten edo juten baziren, bai. Microsoften postuak asegurauta zituztela, baina de primeras. Pues eso. Eta hori guztiarekin, lortu zuten zuzendaritza batzordeak esatea, bueno, la hemos cagao, eta azkenean zuzendaritza batzorde hori mantenda Ilya Sutskever kaleratuz, zuzendaritza batzordetik, bai. Eta Sam Altman bere postuan. Bueno, uste dut beste aldaketa batzuk esan dituzte, no? Ez, ez, ber, oza, aurreko batzarrean zeuden, ba, oza, ia hamen jartzen dagoan ez, batzorde berria direz Brett Taylor, Larry Summers eta Adam DeLangelo, eta aurreko batzoretik errepikatzen dagoan bakarra Adam DeLangelo da. Ah, bueno, izan leike. Dena den, ba, bueno, batzorde berria egitea lortu du, eta enpresan CEO izaten, zuzendari nagusia izaten jarraitzen du Sam Altman. Eta honena da, Iliak esan dagoala, bueno, bai, baina barkatu, lo siento, me he equivocado, no volverá a ocurrir, eta ez jako esertarako balio izan, porque se ha ido a su casa. Baina, horrez gain, karo, botatu da Sam Altman, eta Iliak botan nahi eban, edo botazuen, mejor dicho, porque situen suposiciones de que egoan informazioa gordetzen eta bar. Super adimen artificial bat iburuz informazioa gordetzen ari zuela. Es que esto su kaleratzen norbait susmoak deko zuzalako, de verdad. Badakizu, non bizigera. Badakizu zein den errealitatea, bai. Horreakoak egiten dire. Eta gauza askoz txikiagoetik ere pertsonak kaleratzen dira. Claro, gero... pasa lo que pasa. Hau betikoa. Espainian hau esen gertatuko. Zergatik? Porque Sam Altman... What the fuck is a kilometer? Sam Altman, le mete un purazo a OpenAI, epaitegietatik pasa, eta indemnizazioa izango litzateke milioiduna. Pero milioiduna. Literalmente América, what the fuck is a kilometer? Claro, perdón. Es que me he olvidado solo, yo. Hau da, kontu honen arazo, azkenean, pertsona hauek ez daukate lan eskubiderik, baina batzutan haien aldera izaten da hori, claro, ez dute eser kompainiarekin, orduan esaten dute, mira, yo, que me dices que me voy. Lasai, Microsoftera noa. Que te den. Microsoftera noa izango soldata berdina, kondizio hobeak, eta encima te demando. Claro. Palante. Horrela. Que locura. Microsofti buruz hitz egitea nahi duzu? Urrengo berrian? Denbora deko hortarako eta titulolako? Bai, claro. Venga. Bai. Nahiko. Microsofti buruz hitz egiteko... Gaur, gure superheroia gonbidatu behar dugu. Oh! Badakizu zein den zearen superheroia? Ez, badire ez episodioak ez dara zara zaren txuten. Superheroi klasikoa, ia programo guztitan dagoena, eta zure bizitzan eragin oso importantea daukana. Ojo! Europar Batasuna! Europar Batasunaren berria. Zarean zehar.
Eta bai, Europar Batasunaren berri honetan Microsofti buruz itzein behar dugu, Bing eta Edge desinstalatzea albideratuko duelako merkatu digitalen legera egokitzeko. Baya, como Apple, venga! Amigo, es que merkatu digitalaren legea aldaketa asko sustatzen ari ditu. Eta aldaketa oso politak. Eta haien artean, hau nahiko interesgarria izango. Esango ez soilik gauza bet. Eta da, justo, hau, grabatzen hasi baino lehen. Bai. Konfiguratzen ari garen ordenagailu batean, bai. Mikel jarri da konfiguratzen bukatzera, porque neu hasinaz, eta Mikel hasi da konfiguratzen bukatzera, eta izan dira, cito textualmente, no me digas, eta esan diot Mikel, ze gertatzen da. Eta Mikelek esan dozta, ah no, que pentsatzen neban, ordenagailu honek bakarrik ekola etx. Inoiz ez, ba de retro zateraz, osea, ez, eta neuk ez, porque konfigurate dut, eta instalatu diodan lehenengo gauza da Chrome Setup. Claro, obviamente. Bueno, azken finean hori izan da kontua. Ba, Microsoft Edge eta Bing desinstalatzeko aukera eman behar du Microsoft Europako esparru ekonomikoan. Microsoft desinstalatzen badezu Microsoftetik arazo bat dugu, Inigo? Edge eta Bing Windowsetik desinstalatzeko aukera eman behar du Microsoft Europako esparru ekonomikoan aplikatuko duen merkatu digitalen legea betetzeko. Windows 11aren segurtasunezkoa ez den eguneraketen aurretiazko ikuspegiat hainbat berrikuntza dakartza sistema eragilea honetan merkatu digitalaren legera egokitzeko. Alde batetik, konpainiak argiago identifikatuko ditu sistema eragilearen funtzionaltasunak eta aplikazioak sistema atalean, konfigurazioaren menua, aplikazio guztien zerrendan sistema adierazgarria izango baitute. Eta Microsoften araberan Windowseko aplikazio guztiak desinstalatu ahal izango dira. Hau, kontu hau, da, denbora baino zaharragoa, eta gainera berri hau, komentatu dugu, zuta bio gainera. Bai, bai, de hecho, bai. Enredandon, eta komentatu genun, ba, hau, hori, esan dako, ez dela berria, Windows XP ja izan zuen. Windows XPN esan. PN. XPN. PN. Bai, Inigo, bai. Oso ondo. Inigo, deko sus laurte. Bai. Kauza batzutarako, bai. Bai, hori, Windows XP N bertzioa izan zuen multimedia reproduktorea Windows Media Player ez zeukana, hau berdina betetzeko, hau da Microsofti momentu batean Europar Batasunak esan zion, begira, ezin duzu hau defektuz jarri eta erabiltzaileari aukera ez ematea aukentzeko, eta Windows 7an ere behartuta egon ziren, ez da izeman zergatik ez zuten mantendu aukera emateko zen nabigatzaile erabili nahi zenun. Hori ditzen zera browser choice edo lako zerbait. Baina gero Windows 10-en badau. Windows 10-en badau ere? Bai, zeuk zehaztu aldezu navegador por defecto. Bai, baina esan nahi dut, bere garaian Windows 7an ez betakikit Edge edo Internet Explorer irekitzerakoan lehenengo irekieran agertzen zen leio bat, esan ez ziur zaude Internet Explorer erabili nahi duzula, beste aukera hauek daude ere, eta jartzen zuen Firefox, Chrome. Claro, baina horietako bat sakatzean deskargatuko eban suposatzen da. Bai, o sea, quiero decir, eta Internet Explorer instalatuta jarraitzen zuen, baino legez Europako ordenagailuek aukera hemen berzuten hori bueno, ez da oso desberdin, azken baten hori izango litzateke zein erabili nahi dezu eta klikatzea, eta kasuenetan da literalmente bilatu Edgen eta download Chrome eta badau desinstalatu, en fin, ba zeinetatzen da Edge desinstalatzen badezu principios navegatzaile bat instalatu baino lehen. Ez daukazula internet navegatzailea. Eta nola deskargatzen duzu? Ba, beste ordenagailu batetik, pendrive batekin. Eta ez badeko zu beste ordenagailu bat. Ez badeko zu beste ordenagailu bat. Mamaste. Pues ni puta idea. Agian CMD bitartez lor daiteke. Uste dute internetan. Es que Windowsekin gauz oso txarto, oso txarto erakutxeak, osea en Ubuntu eta en Linux en general guztia eskaratzen da con CMD. Bai, hori egia da. De hecho, neu GitHub desktop erabiltzen dodala Windowsen, bilatzen dozu don loaz GitHub desktop eta palante. Baina Linuxen ez, amigo, amigo, dos comandos de terminal eta palante eta agertzen da. Amigo. Que bonito. En fin.
Bueno, programa bukatu baino lehen, por cierto, titulon geratzen zaigu eta claro. Elkarrizketa, o sea, espentsaia bukatuta dagoela hau, baino berrien atala, titulol egin baino lehen, bai aipatu nahi dut Telefonikaren enplegu erregulatzeko espedientea martxan jarriko dutena, 2500 pertsona inguru kaleratuz. Mugimendu hau, ba bueno, nahiko deigarria da volumenagatik, baina egia da enpresa Telefonika enpresasko da euskala eta konkretuki bere hiru enpresa handietan eragin izango duela Telefonika de España dela. Finkoena, telefono finkoena eta asuntza zerbitzuak ematen duena, Telefonika Móviles eta Telefonika Soluciones deitzen diren hiru enpresa horietan eragin izango du. Ordun, ba bueno, beste erregulazio espedientekin konparatuz txikia izango da, 2013an 6800 langile kaleratu zituztelako, baino egia da nahiko egoera larrean jartzen duela enpresak. Sindikatuek bereziki UGT langileen lan baldintzak babestea eskatu dute eta irteera plan gutxienez irurteko enpresa loturen hitzarmen berri bati lotzea eskatzen dute. Baita zerbitzuak barneratzea, adibidez, jo que sé, zuntzaren instalazioa, por ejemplo, eta enplegagarritasuna hobetzeko trebetasunak birziklatzea ere. Hau pilpilan egongo da hurrengo hilabetetan, ikusiko duzue, eta hemen, sarean zearen, kontatuko dizuegu. Eta hau guztia kontatuta, ja, nire menua bukatu da. Baina neurea ez. Baina zure. Ai, ze raro egiten zait bapatean zu esatea, nire menua ez da bukatu, berri bat daukat zuretzat. Ba, ustu badakizuzela zendan, ustu badakizula, baina... Baina? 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 Sigue siendo una joya. Entun behar dugu. Titulol. Bueno, normalean titulonaren mekanika hauxe da. Borja, bueno, kasunetan gaizka, berri batekin dator nire harridura batez ere sortzeko, batzutan barrea, batzutan youtuberako short bat egiten dugu, baina ez da. Hone youtuberako short bat entzatu bango dau. Baina egia da, gaur bi titulol kandidatu zeudela, eta haien artean... deskartatuta dago guztiz, ni topatu dudalako dela, ai, ez dut topatzen orain, Japonean ordainduko dutela langilei lana presentzial egiten egitera bueltatuko. Boa, si quiero. En fin, nire enpresan hori ez dute egingo, por lo que sea, vale? Baino bestea, baita irakurri dut, baino, en fin, asko sarrigarriagoa da eta askoz graziusagoa. Eta posiblemente interneteko trolak basarien eusela badakizue zen inguruan ari garen. Aurrera, gaizka. Titulua, asekaz. Agarrate la silla. O sea, hau entzuten ari bazara, agarrate la silla. Espérate. Vale. Agarrate la silla. Press now. Dale. Hacker furri talde batek laborategi nuklear bati eraso egin dio. Haien helburua, no, hemen ez da bukatu. Haien helburua neska katuen sorkuntza eskatzea da. Barkatu. Xehetasun bat saltatu duzu. Hacker furro? Bai. Homosexualak. Ah, bai. Claro. Gayak. Hacker furro gay talde Hacker bat. Hacker furri gay taldeak. Eta ez dinogu geu hacker furri gay taldea dirala. Ez. Aiek dinote. Gu hemen ez dugu kalifikatzen. Hau da peor que Redditeko Wall Street Bets. Hostia tu. Osea. A ver, kontai da. Kontexto. Zin da mobi. Sigetzek talde haktivista... deskubritu dut gaur hitz hau eta menkantau, haktivista. Haktivista, bai, nahiko kritikoa da, bai. Talde haktivista bat da, giza eskubideak era sistematikoan betetzen ez dituzten herrialdei erasotzen diena. Honela, bere burua hacker, gay eta furri talde giza izendatu da izan dan talde hau, Idahoko laborategi nazionalaren datuen filtrazio masibo baten atzean legoke estatu batuetan. Hauek dira, zarean lapurtutako datuak ezabatzeko eskakizunak haiek egiten da bezanak.
INL-dekin bakarra dau. INL-dekin tratua egin nahi dugu. Benetako bizitzan katuneskak sortzeko ikertzen badute, bere langileen datu pertsonalak kenduko ditugu. Hau da... Errepikatu esalde hori. Benetako... Nola izan dau? Es que no puedo con la vida. Benetako bizitzan katu neskak sortzeko ikertzen badute, bere langileen datu pertsonalak kenduko ditugu. Eta hori da movida, claro. Katu neskak konkretuki. Katu neskak, bai. Cat girls. Ah, orduen ez dira, ir homosexual. IRL cat girls. Ah, orduen ez dira, bueno, en fin. Baina, movida zein da, claro, arazoa precisamente hori da, direzela langileen datu pertsonalak. Orduen, laborategi está en plan... Ah, bueno, baina de mi siguiente bomba nuclear información y que es de eso. No me importa. No me importa. Porque langileen movidak dirazenez... Bueno, langileen nantzen makiak eta kontu korroteak... ¿Qué más? Eta, claro, argi dagoenez hori ezin eskuada por obvios motivos. Claro. Eta... Genetika ez du bat. Eta argi eta garbi erakusten dau hacker taldearen txantxa bat dela eta ez dutela ikerketa taldearen aurkako jarduerak bertan behera usteko asmorik. Osondo. Me ha dejado de pasto. Bai. En fin, o sea, berri zentzutean, irakurri nuelako baino, berri zentzutean, asko sarrituta geratu naiz. Asko gehiago. Es una maravilla, es una maravilla. The world we live in. En fin. The world we live in. Eta hau guztia kontatuta, horrengoa suposetzen da entre el carro eskita serio bat dela. O sea, bueno, saiatuko gera. Agárrate a los machos. En fin, es sin duda yo. Íñigo está para tirarse al suelo ya. En fin, gaizka hormona, eskerrik asko gurekin egoteagatik eta berria komentatzeagatik. Espero dugu urrengo programetan zurekin egotea, baina... Baina Borja bueltatzea, Borja mesedes, Borja mesedes. Bueltatzea, eta batez ere bideo jokoen atal bat egita. Hemendik gutxira Game Awards hori bai. Gertatzen da. Bueno, hori ja kontatuko... Bueno, de hecho, kubrituko dugu, Susena. Kubrituko dugu. Kubrituko dugu, con todo el dolor de Íñigo, baina kubrituko dugu. En fin, bai, zuzenean emango dugu Euskadi Digitaleko Twitch kanalan. Esan dauka gaizka, eskerrik asko eta hurrengo arte. Seguri.